Patxi eta Pitxiren haserreak. Baziren behin Martzileone herrian bi mutil, bat Pitxi zen eta bestea Pitxi. Patxi eta bestea Pitxi. Den-dena desberdina egiten zuten. Patxik kamiseta beltza erosi zuen eta Pitxik berriz kaltza txuriak. Orduan esan zion Patxik Pitxiri: "Pitxi, Pitxi, Pitxi, Pitxin", eta Pitxik erantzun zion Patxiri: "Patxi, Patxi, Patxi, Patxin", eta biak haserretu egin ziren. Handik bi egunetara Patxik paloi txuria erosi zuen eta Pitxik zapatila beltzak. Patxi haserretu zen berriro eta esan zion Pitxiri: "Pitxi, Pitxi, Pitxi, Pitxi", eta Pitxik noski Patxiri erantzun zion: "Patxi, Patxi, Patxi, Patxin", berriro ere haserretu egin ziren. Beraien urtebetetze egunean Patxik katu txuri bat nahi zuen eta oparitu egin zioten, eta Pitxik txakur beltz bat, eta hori ere oparitu zioten, baina oraingoan ez ziren haserretu. Haserretu ziren txakurra eta katua izan ziren. Handik aurrera Patxi eta Pitxik dena berdin-berdina erosi zuten, eta lagunak izan ziren betirako, eta ez ziren gehiago haserretzen.